takita taka timi taka takita takita taka timi taka tam. Arantzadi ikastolan, testuinguru lasai eta natural batean, pertsona osasuntsu, buruaske eta burujabeak heztea dugu helburu. Haur hezkuntza 0 eta 6 urte arteko etapa da, eta ikastolan proiektu propioa lantzen behar dugu, gure txikien garapena babestu eta indartzeko. Haurrari konfiantzazko espazioa eskaintzen diogu. Konfiantza osoa jartzen dugu haurraren berezko garapen ahalmenean. Hala, haurrak berak markatzen du bere erritmoa, eta irakasleak baliabideak eskaintzen dizkio hala izan dadin. Gure egitekoa da haurrari bere bidea egiten laguntzea. Umea da bere heziketa prozesuaren protagonista, eta gure egin beharra da ume horren babesleku eta bide lagun izatea. Une oro maitasuna eta babesa eskainiz. Horregatik, zer egin behar duen esan beharrean, egiteko gai dela eta egiteko horretan lagundu egingo diogula erakusten diogu. Umeak berez daki txikitatik esperimentazio eta jolasaren bidez hobeto egokitzen zaion bidea topatzen. Beraz, gure ardura da oztoporik ez jartzea, sormenak bere bidea egin dezan. Arantzadin, horretarako instalazioak ditugu, txoko goxo eta espazio zabalak, egurrezko estrukturez hornituak, modu askean mugitu eta esplora ditzaten. Guneen arteko espazioak irekiz, zirkulazio librea eta adinen arteko interakzioa albideratzen dugu, eta kanpo espazioak eskaintzen dizkigun aukerak ere baliatzen ditugu. Lantalde egonkorra garenez, umeak erreferentziazko 2 hezitzaile soilik izango ditu lehen 6 urteetan. Lehenengoa 1 eta 2 urterekin, eta bigarrena 3tik 6ra. Beraz, erreferente sendoak sortzea da gure apustua, haurrari behar duen ziurtasun fisiko eta emozionala bermatzeko. Eta hori guztia, maitasunez eta konpromisoz egiten dugu. Euskaratik eta euskaraz, mundua ikuspegi irekiaz begiratuz eta aniztasuna gure egunerokoan txertatuz. Ez dakigu etorkizunak zer ekarriko digun, baina badakigu nolako pertsonak ezin nahi ditugun. Haur hezkuntza da oinarri horiek ereiten dituena. Hasiz hasi, lurra goxo landuz.